Hemen dago mugiarazten gaituena. Hemen. Gehiago nahi dugu oraingoan ere, ez dugu amore ematen. Hemen. Geurearen alde borrokatzen dugu. Joan eta itzuli egiten gara. Ona eta ara. Behar den tokira. Euskadik gure alegina merezi duelako. Etorkizuna zugan dagoelako. Hemen dagoelako. Ez utzi beste batzuei gure etorkizuna erabakitzen. Hemen, bozkatu EAJ PNV.